Lehengo ama bat etorri zitzadan erranez, jo, desesperatuan nago, nire alaba engantxatu dago telefonora. Ni egiten badakigu zer diren pantaiak, nola jokatu pantaian antzinen. Bai, hau da aunitzeri, guraso aunitzeri aitzen zaion esaldia, ez? Engantxatua dago. Zer da engantxatua egotea? Sentitzen bali madugu guraso bezala, gure semea edo alaba, pantaiakin gehiegi dagola edo ez dela ongi biltzen nahi, haitz importantea da 3 gauza kontutan hartzea. Lehenbizikoa, zenbat denbora egoten da. Ikusi behar dugu objektiboki zer egiten duen nire txikiak pantaiekin. Zenbat denbora egoten da. Egoten da ordu bat, edo egoten da 5 ordu. Ez da gauza bera. Ez da gauza bera 15 urtekin egotea ordu bat, edo 6 urtekin egotea ordu bat. Pasatzen duen denbora hori ze ordutan pasatzen du. Ez da gauza bera, eskolatikan etorri eta egotea ordu erditxo bat pantaiakin, eta igualari da bere lagun batekin bideojoku bat inolasten, edo egotea goizeko 3 arte WhatsAppez, edo YouTubeko bideoak ikusten, edo TikTokak ikusten bere lagunekin. Eta ikusten ditun eduki horiek zer dire? Ez? Zertan dabil? Dabil bideojoketan, Fortniteen, borrokatan engantxatua hor, etengabe zu uzten diozun denbora guzia, edo ari da ikusten errezeta, gero asteburun egiteko, bazkari batin, eta ilusitzen diolako postre goxo bat egiteko. Ez? Eduki pila bat daude. Eta horiek izaten aldire batzutan erabiltzen aldituzte modu positibo batin, izaten alda funtzio bat betetzeko, ez? Informazioa bilatu nahi dut oporretara ibateko. Imaginatu, 6 urte ditula, eta badula gogoa datorren urteko oporrak prestatzeko. Agian gaur egoten da ordu bat osua, nik zerakit Indonesiako paisaiak eta mendiak begira. Baina, horrari da ilusio batekin, gogo batekin eta proiektu batekin. Ez da gauza bera, bihar azterketa balima ditu, eta balima dago ordu bat osua begira edo zein gauza gertzen zaiona TikToken. Horregatik, lehenbiziko gauza eta importantena, begitu zenbat denbora egoten den, adinean arabera baloratu denbora hori. Ze ordutan egoten den, ez da gauza bera eskolara sartu baino lehen pasatzen duen ordu erdia edo eskolatik bueltan pasatzen duena, edo goizeko 3 egiten dituzten elkarrizketa horiek, zeriek askotan pasatzen dire, eta gero, ikusten ari den eduki hori, kontenido hori zer den, ez? Ez da gauza bera TikTokeko bideo tontuak errate dizutela nola makillatu eta nola jarri dotore, edo bideo bat errate dizula ez dakize pieza nola montatu. Orduan, lehenbiziko gauza eta importantena da hori dena objektibatzea. Ikusi, zertan ari da nire txikia. Bigarren gauza hitz importantea da ikustia, niri zer mugitzen diate pantaiak. Nik haunitz bali madakit pantaiei buruz, agian nire txikia dagolekan mobilakin, pasairan ikusten dutelikan zer ari den, badakit, ari da ikusten YouTubeko bideo bat, hau izanen da horretarako eta horretarako. Nik ez bali madakit osongi hor, sare sozialetan mugitzen den guzti hori zer den, ez dut jakingo nire semeak erraten dialekan erosteko joku bat, igual Fortnite edo Mario Bros ez dela gauza bera. Ez? Agian beldurtuko nez, eski beti jokuak nahi ditu, ez da gauza bera. GTA dagoela borrokan eta etengabe metraietakin denari hiltzen, edo Marion dagoela txampiñoia zanpatzen bata bertzean gainetik salto egiten. Orduan, nik zer dakit pantaiei buruz eta zer mugitzen zait hemen barrene. Zenbat eta gehiago jakin, orduan eta seguruago egongo naiz, nire seme-alabak pantaiak eskatzen dizkidatenean. Orduan eta gutxigo jakin, segura eski orduan eta beldur gehiago sortuko zaizkit. Zenbat eta beldur gehiago izan, orduan eta agobiatuago egongo naiz, eta zenbat eta agobiatuago egon, orduan eta erantzun kaskarragoa emango diot nire semeari edo alabari. Orduan, niri zer suposatzen diate, nik nola ibiltzen ditut pantaiak. Badut Facebook, badut Instagram, badut WhatsApp, edo ez dut deus jakin nahi hortikan. Telefonoakin etengabe komunikatzen ez nire lagunakin, edo telefonoa uzten dute egun guztian, eta ez nahi zoroitzen ere hor badagonik ere. Ze, haunitzetan solasten gara gure seme-alaben engantxei buruz, baina helduak ere nahiko lan dugu, ez? Azkenen guk ere batzutan gure lagunekin komunikatzeko zer ibiltzen dugu telefonoa, edo beraiekin gelditzen gara. Hor ere buelta bat ematea interesgarria da. Ze, gure beldurrak eta telefonoakin edo sare sozialekin guk egiten dugun erabilerak baldintzatzen du pila bat aurrek pantaien inguruan duten ikuspegi hori. Ordu lehenbizikoa, nire txikiak nola erabiltzen ditu pantaiak, 2, nik nola erabiltzen ditut eta zer sentitzen dut pantaiekin, eta 3, informatu gaur egun zer dagon. Azkenen gaur egun pantaia daude alde guztietan. Badaude bideo jokoak, badaude jolasak, elkarrekin komunikatzeko balio dutenak, badaude
entretenitzeko balio duen informazioa, badago inteligentzia artifiziala, gaur egun tresna importantea izaten aldena, orduan, informatu ze gauza dauden, entetu zer dagon, eta horren arabera ulertuko duzu hobeki zure txikiak zertan ari den. Ze, azken puntu honetan, askotan ez gara konturatzen, minon, igual, moztu behar dugu hemen, eta sartu behar dugu lau, bale? Vale. Ze hor... Vale. Vale. Bueno, eta lau, azkena eta haitz importantea. Zertarako ibiltzen ditu zure semeak edo zure alabak pantaiak. Ez da gauza bera, erabiltzean, aspertua nago ez dakitzera egin, eta orduan sartuko naiz TikToken ratu bat, eta denbora pasatzen zait, edo nire lagunekin konektatzeko, ze jo, ez dut taldetik kanpora egon nahi, orduan bialiko diet WhatsAppa gelditzeko, aber gelditzen gara lautertan, edo 4:35, eta oso importantea beraientzat 5 minutu horiek, ez, eta nun gelditu behar gara, orduan, edo egon nahi dut, azkeneko jokuan parte, jakin nahi dut, ze joku atera diren azkenekoak, nik ere demostratu nahi diot nire lagunei, nik ere ezagutzen ditu dara, eta taldean parte sentitzeko erakutsi nahi dut, que estoy a la última. Orduan, zertarako, edo izan daiteke ere, zure seme-alaba geizki dagoela, agobiatu dagoela, eta orduan agobio hori sentitzeko. Pentsa ikasketetan agobiatu dagoela, angustiatu dagoela, suspenditzen ari dela, ez dakila nola aurre egin, orduan hori afrontatu baino nahiago du jokuetan egon, edo lagunekin WhatsAppian egon goizeko 3 arte. Orduan, azkeneko puntua eta hitz importantea da ere, jakitea zertarako erabiltzen ditun nire seme-alabak pantaiak. Aspertu dagoelako, agobiatu dagoelako, zer behar dago horren azpian. Orduan, pantaien ingurun pentsatzen hasten garelekan lehenbiziko gauza oso importantea da kokatzea. Nola erabiltzen ditugu pantaiak, zertarako erabiltzen ditugu, eta hurrengo izango zen, bale, eta hau dena jakinta, zer egin behar dut nik pantaien aintzinean, zer egin behar dut nik nire seme-alabak pantaiak hobeki biltzeko. Horreri eta honitzeri gehiago buruz, solastuko gara hurrengo bideoan, datorren astean argitaratuko dugun horretan.